Higgsen bosoia izan daiteken partikula aurkitu dute CERN-eko ikerlariek. Eta ze hostia da, bosoiaren kontu hori, jakin baldin badaiteke? Ba begira, Higgsen mekanismoaren bitartez, simetria elektroaularen berezko hausketa ematen da, eta horri esker, partikula espiratomikoek beren masa eskuratzen dute. Ah, ba, oso argi dago. Are gehiago, Higgsen bosoiak lagundu lezake euskararen jatorria bera ere esplikatzen, Iruña Beleian aurkitutako... Geldi, Iruña Beleiako... Iruña Beleia... Filólogo, arqueólogo, historialari... Iruña Beleiako... Iñoiz. Gora Higgs.